¿Cómo preparar un examen oral de un idioma? ¿Se pueden aprender frases de memoria? Sí, es posible aprender ciertas frases estándar y palabras clave. Y yo te voy a dar algunas. ¿Para qué? Para varias cosas. Para ganar seguridad, confianza y fluidez, para tener ensayado tu discurso y no tener que pensar en medio del examen, para evitar algunos errores y para usar vocabulario y estructuras más ricas y destacar por encima de otros candidatos al examen. Eso sí, tienes que ensayarlas para que no parezcan aprendidas. Por supuesto, necesitas una base de gramática y de vocabulario. En la prueba escrita ya se analizan ciertos aspectos, pero ahora llega la hora de desarrollar tu capacidad lingüística mediante la boca. Por eso se llama ahozko proba. ¿Lo pillas? Ahora te voy a hablar en euskera, ya que te viene bien practicar. Eso sí, puedes activar los subtítulos. Puedes seleccionar los subtítulos de euskera para leerlos según escuchas. O si no tienes suficiente nivel, puedes seleccionar los subtítulos traducidos. Normalean, azterketako proban bi atal daude. Lehenengoan, zuk bakarrik hitz egingo duzu, 3 minutu inguru. Normalean, denbora edukiko duzu prestatzeko. Bigarrenean, beste ikasle batekin hitz egingo duzu, 6 minutu inguru. Ez duzu prestatzeko denborarik edukiko. Lehen proban, 3 minututan hitz egiteko, zein esaldi ikas dezakezu, bebi mailan? Sarrera egiteko hauxe. Niri suertatu zaidan gaia hurrengoa da. Beno, gai hau nahiko interesgarria da. Izan ere, oso ohikoa da hedabideetan honi buruz zerbait entzun edo ikustea. Horrelako esaldiekin ez duzu zer esan gaiari buruz, baina segundu batzuk irabaziko dituz. Beste esaldi bat, fitxan planteatutako galderari erantzunez, zera esan dezaket? Iritzia emateko, esan dezaket ordez, esan nezake erabili daiteke. Politagoa, eratzen da, txukunago. Puedo decir ordez, podría decir. Esaldi eta estrategia gehiago ikasi aldira. Zer esan eta nola esan ez badakizu. Adibidez, irudiak komentatu, gobernuak gehiago egin behar du, primerako laguntza da. Graduatzaile konkretu batzuk ere erabilitzazu. Adibidez, oso ona da, maila baxukoa da. Izugarri ona da, maila altuagokoa da. Antolatzaileak erabiltzea ere gomendagarria da. Zuri hitzaldia antolatuko duzu. Adibidez, hasteko, ondoren, bukatzeko, beste pilo bat daude. Ondorioz, horrez gain, nola nahi ere, baina azterketari begira, 5 pasei ikasi eta entzeatu horekin. Behin eta berriro. Zer baloratzen dugu azterketan? Idazlanean bezala, zuzentasuna, aberastasuna, kohesioa, koherentzia, baina orain beste elementu berri bat, jariotasuna edo naturaltasuna. Zer baloratzen dugu gehien? Batez ere zuzentasuna, hau da akatsik ez egin, eta jariotasuna, hau da erritmo ona, pausa gehiegi gabe. Ahozkoa praktikatzen duzunean, ideala hurrengoa da. Azterketa eredu bat hartu eta prestatu. Ondoren, irakasle edo euskaraz badakien norbaitekin hitz egin. Pertsona horrek zure akatsak idatzi behar ditu. Zuk bukatu ondoren, komentatu behar ditu. Batzuetan ez dituzu akatsik egingo, baina gauza asko modu egokiagoan esan daitezke. Horretan lagundu behar dizute. Beste modu batean ere praktikatu ahal duzu.
zure irakasleak hitz egiten duzun bitartean, momentuan bertan zuzendu eta bideratu behar dizu. Hiztegia eta estruktura aberatsa lortuko duzu euskaraz irakurri eta entzuten baduzu. Ahozkoa lantzeko materiala duzu hemen, euskaragara.net webgunean. Puntu ezberdinak dituzu aholku askorekin. Adibidez, esaldi estandar gehiago. Begira, nola hobetu aberastasuna? Hitz gako edo klabeak badaude, bai? Nola egin akats gutxiago? Formula konkretuak erabiltzea posible da. Akats batzuk beste batzuk baino garrantzitsuagoak dira. Zeintzuk? Kasu erreal batean nola geratzen da? Entzun hemen, klik eginez. Zer egin hitz bat gogoratzen ez badut? Hainbat teknika daude. Nola hobetu jaiotasuna, naturaltasuna, hizkera eta hiztun motak? Urduri ez egoteko zer egin alduzu? Hemen 9 puntu garrantzitsu dituzu. Espero dut gomendio hauek erabilgarriak izatea. Harpidetu kanalera bideo gehiago nahi badituzu. Bideoa gustatu bazaizu, sakatu erpurua gora. Mila esker!